Hemen dago. Hemen dago mezua. Hemen dago mezua. Eta orain, adituko ditugu mezuaren egilearen hitzak. Hementxe, gurekin Joseba Sarrionandia. Euskararen alde egitea normaltasunaren kontra egitea da oraindik. Aukerak eta maukerak egin behar izaten ditugu euskaraz bizi nahi duguna. Belaunaldia daramatzagu beti gora ikartzen eta ekitan erresilientzia honetan goiti bera ezartzen zaizkigun lasaigarri kulturalak eta traba politikoak gainditzeko. Badugu motibo bat, badugu altxor partikular bat balio unibertsala duena. Ispilu batean bezala izlatzen dela bizitza hizkuntzan. Hizkuntzan ikusten du bere burua edozein pertsona zein komunitate. Oharkabean bada ere. Eta hizkuntza kaltetua ispilu apurtua bezalako izaten da. Hizkuntza bat desagertzen denean mundu guztia galtzen du bizitza ikusteko eta azaltzeko modu berezi bat. Balioa du norberarena denean eta beste batzuena denean ere bai. Euskera beste hizkuntzak bezala altxor universal bada, denona delako, agortzen ez delako eta doainikoa delako. Denona da dena privatizatzen ari den sasoian. Ez da agortzen erabiliz gero, gauza gehienak erabiliz gero bota behar izaten diren egunetan. Eta doainik erabiltzen dugu, gehien-gehiena ordaindu behar izaten denean. Euskera nora nahikoa da, baina gutako bakoitzaren baitan dago. Lapur altxorra baliz bezala edukiko dugu zulo ilunen batetan eskutaturik, konturatzen zara goizetan hoetik eikitzean ez ditanta gozo bat bezala sentirik dezakezula Espainetan, zabaltzen ari da, afaltzen ari da toki guztietan, ikastetxeetan, zinemetan, kirol jardueretan, goi mailako ikerketa alorrean, odole mailen artean, toki guztietan, jai giroan zer esanik ez. Eta hemen aurrean dan Sarasateko argazki hau horren ikurra da. Hemen jendetza gaude, hemen euskeraren alde gaude, euskeraren nahi dugu. Bete zen. Eta hortxe, txapelduna Julio Soto. Haundia. Naparra Julio Soto. Naparra txapelduna. Eta nola. Korrika kinder
Zentzurik badago beraz, gozatu gaurko goxoan, baina euskera jarraituko du erren egiten pausoan, ofizialtzen ez den artean, Euskal Herria osoan. Larai, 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 Euskal Herria osoan. Ekimenik handiena dause, eta hemen Euskal Herrian dugu. Bora elka! Bora! Bora korrika! Bora! Bora euskera! Bora! Bora Euskal Herria! Bora! Eta aekan dauden guzi-guziak behar ditugu. Behar ditugu egunero irakasle lanetan dabiltzanak. Behar ditugu ikasleak. Euskeraz bizingo bagara, helduaroan euskera irabaziko duten pertsonak behar ditugu. Hori da AEKak besteak beste egiten duen ekarpenik handiena. Hori da euskaltegien lana. Duela zenbait urte hemen korrika amaitu zen menko leku berean, eta orduan Martxelo Tamendik luzatu zuen gonbitea, eta gonbite hori gaur ere egitea egokia iruditzen zaigu. Bihartik aurrera denok euskaltegietara, euskara ikastera. A partir de mañana todos y todas a los euskaltegues aprender euskera, que es de lo que se trata. A partir de deber tú eres os euskaltegui aprender euskera. Gora korrika! Gora! Gora aeka! Gora! Biba zuek! Zorionak eta eskerrik asko guzti guztioi. Asteburu magikoa izan dugu. Eta gai gorren korrika hemen txegugu. Ongi etorri Iruñera, ongi etorri Nafarrora. Gaurkoa guretzat itzordu historikoa da. Izan ere, Euskal Herrian, Nafarroan, udalerri gehienetan, Iruñan bertan, izan den lorpen historikoaren lehen korrika gaur eta hemen amaitu da. Eta zuekin lortu dugu. Aldaketa bai, hori da gaurko garaipena. Urte beltzen aroa amaitu da, eta euskararen aldeko politiketan aldaketa ezagutzen ari gara. Argi dago, euskaltzaleok aldaketa garela. Aldaketa ez da bakarrik zenbaki batzuen batuketa edo goi mailako organoetan hartzen diren erabakiak. Aldaketa herritarro gara. Amaitu berri duen korrika aldaketaren beste lorpen historiko bat da. Eta aurrera goaz, euskaltzaleok aldaketa iraunkorra lortu arte. Mendelo luze eta gogorretan iraun behar izan du euskarak, debekaturik eta zokoratua. Eta azken hamarkadotan, ia atzor arte, bertoko hizkuntzaren normalizazioaren aurka egin duen erregimena jasan behar izan dugu. Aldaketa aldarrikatzen dugu. Euskaraz bizi nahi dugu. Normal. Pertsona gara. Eta pertsona bezala bizi nahi dugu. Euskara. Eza, arabiera,
edo tamaputxea. Ez dira berdinak, desberdinak dira. Bai, baina euskaldunok ez dugu menpeko pertsonak izan nahi. Ez dugu nahi munduak Josebak aipatu digun euskararen altzorra galtzea. Egin dezagun beraz, Euskal Herri osoan, jendarte justuagoa. Aukera bikaina dugu, Euskal Herri osoko administrazio nagusiak ere akuilu hartuta. Auzolanean eta elkarlanean, har dezagun konpromisoa. Nola ez, izan gaitezen herritarrok ere, aukera berdintasunaren parte. Denon artean, egin dezakegu. Hitzak hartuta, euskaldunok ez gara menpeko perpausa. Beraz, guazen kalea, festa, elkarteak, lantokiak, kuadrillak, lagun arteak, kirolga elkarteak, eta bizitzako esparru publiko guztiak demokratizatzera. Lekurietan ere, pertsonak izan nahi dugu, ez gutxiago. Hori zera, hain zuzen, hor aurrean dugun aldaketaren parlamentuak eta Euskal Herriko lurralde osoko administrazioek erdietxi beharreko lorpen historikoa. Euskara hizkuntza ofiziala izatea. Opa! Hiztunen eskubideak bigarren mailan jarri eta zonaldeen arabera bereizi gabe, hizkuntza ofiziala izan dadila Euskal Herri osoan. Aldaketa garaia da eta eskutik dugu Nafarroan eta Euskal Herri osoan elkar lanean euskara gehiagotan erabiliz batzuen, euskarara hurbilduz eta ikasiz besteak, eta nola ez, legezko babes egokia eskainiz botere publikoek. Horrela bakarrik lortuko dugu herritar guztiok egunero eta plaza guztietan berdintasunean bizitzea. Guazen! Zun bat egin eta batzuk gehiago gara. Denok euskaltegietara, euskara erabiltzera, ikastera, biba zue, izan zaitezte aldaketa, gora korrika! Jaia hasi da, zuekin, zirkorrika, biba zuek!